Ondo nago, baino bihar nola bazatoz herriz baino ni bano. Zure arrazkiak hendik apalian, egunero jaik eta egitartian. Utziazu epakian ez dakitz esan, denboa nuaitzik ez dakatela. Kutsa ez zait bihotza haua, taupadak da hitz beti bat doaz. Zure malkotan esandako hitzak irakurtzaitu taberna parian. Ez dakit inoiz horik eijutan, pazientzi faltao harroko xut.